Munstro beldurgarriak. Steffi! Jolastu dezagun. Non dago nire pilota? Nire pilota aurkitu behar dut. Zerbait aurkitu dut. Ah, arma bat da. Ah, lagundu nazazu. Ah, aita, lagundu. Lagundu. Aita, non zaude? Galdera dut, non dago aita? Agian, aitak oporrak hartu ditu. Diberti gaitezen. Goze naiz. Nire jostailu guztiekin jolastoki bat egin dezagun. Gehiago behar dut. Oh, traktore bat aurkitu dut. Ondo da, goazen. Zer da soinu hori? Ez naiz gehiago beldur. Zatozte ona, munstroak, zuk ere entzuten duzu hori? Zer da hori? Ah, munstroak. Munstro beldurgarriak. Ah, berriro munstroak. Ah, aita, lagundu. Aita, lagundu, aita. Aita, lagundu. Aita. Oh, nire pilota. Zer gertatu da, Steffi? Oh, aita, zu zara. Pentsatu dut joan zarela. Ez, Steffi, kanpoan nengoen. Steffi! Ups, nire zaborra garbitu behar dut.
Stefi, ezin zara hemen eseri, gidariarentzat da. Ados, aita. Zure segurtasun uhalak lotu behar dituzu. Zer? Zer da hori? Tada. Zer gertatzen ari da hemen? Stefi, ezin zara autoko igerilekuan igeri egin, atera hortik azka. Ados. Goze naiz. Stefi, ezin duzu zaborra leihotik bota. Stefi, zailkatu behar duzu. Ados, aita. Plastikoa. Organikoa. Askoz hobeto. Goazen. Hei, hori nire krispetak dira. Bide batez zaborjana da, ezin duzu zaborjana jan, eman iezadazu. Stefi, leihoak irekitzea ez dago baimenduta, oso arriskutsua da. Azkenik, supermerkatura iritsi gara. Yay. Zer erosi behar dugu. Txokolateak gustatzen zaizki. Stefi, zer uste duzu, zein? Stefi! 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 Non dago Stefi? Ah, hor zaude. Ups.
Barkatu, nire alaba zinela pentsatu du. Barkatu. Ups! Non dago bera? Ah, hor zaude. Hor zaude, harrapatu zaitu. Ezin duzu gurasoengandik ihes egin, arriskutsua da. Ongi da, aita. Eskerrik asko, aita, segurtasun arauak irakasteagatik. Ez dago zergatik, Steffi. Oh, begira, gure etxea. Hemen jolastu dezaket. Noski, baina ari naiz zu zaintzen. Wow! Yeah! Zer gertatu da? Aita. Aita, zergatik ez nauzu begiratzen. Barkatu, nekatuta nago. Goazen helikopteroz egan egitera. Kaixo, umeak. Begira, erronka bat proposatu nahi dizuet. Gaur kutxa, kolore bakarreko kutxa kartoizkoetan eskutaketa jolastuko dugu. Opa! Zer? Jokalari bakoitzak sortearen gurbilera hurbildu behar du eta bere koloreak zehaztu. Ondoren, denek 5 minutu dituzte bere kolore kutxa aurkitzeko eta eskutatzeko. Norbaitek aurkitzen badut, nire taldean sartu behar duzue eta beste jokalariak aurkitzen lagundu. Eta ez iruzurrik, dena argi dago. Baietz! Hori. Urdina. Arrosa. Berdea! Gorria! 5 minutu, baino ez duzue kutxa aurkitzeko eta eskutatzeko. Erronka hasi dezagun. Hasi gaitezen. Benetan eskutatu zarete, berehala etorriko naiz. Ideia. Hau probatu dezagun. Oso txikia. Hau da, nire neurria. Defi, laguntza behar duzula ikusten dut? Bai, lagundu sartzen. Ados, kar ibili Steffi! Lekua asko dago hemen. Gustatzen zait.
Hemen eskutatuko naiz? Hau ez da funtzionatuko. Hau ona da. Aita ez nau aurkituko ziu. Goazen ara. Zein kutsatan eskutatu behar dut? Hau. Handiegia. Baliteke. Hau. Oraindik ere handiegia. Hau, wow. Inork ez du nire bila ibiliko horrelako kutsa txikian. Ez da nire kolorea. Bai, nire kolorea ea da. Oh, denbora bukatu da. Prest zaudeten ala ez, hemen nator, hemen nago. Zuen bila nabil eta aurkituko zaituzte. Kolore bakoitzerako 3 saiakera baino ez ditu. Kutsa hau ireki nahi baduzue, emaman atsegin bideo honi. Berdea, Mariaren kolorea da. Zer gertatu du da? Ze lotxagabea. Nire saiakera galdu du. No way. Non zaude? Mutileak? Iban, norbaitek hemen. Maria, non zaude? Oh, kutsa txiki bat. Nor eskutatu daiteke barruan. Asma dezala. Kakalardoa? Ez dakit. Atxu, Zer da soinu hau? Norbaitek doministiku egin No du. way. Zer da zarata nondik dator? Utzi asmatzen. Ez da hemendik, baina zarata txoko honetatik etorri da. hau, Aha, harrapatu zaitu. Bai, ni ez. zurekin egotea oso pozik nago, aita. Aitak Steffi aurkitu du. Steffi, aurkitu ditzagun beste mutilak, goazen. Bai, noski. Bai, hori da. Lehen. Komunera joan nahi du. Steffi, zer iruditzen zaizu? Agian. Norbaitek hemen. Ez, Ez? Zer iruditzen zaizu kutsa hau? Eta kutsa hau? Berdea. Alex, han al zaude? Ez, Oh, ez entzuten didate. ai, ez.
Haur hauek ezin dira isilik egon. Zarata hemendik dator. Nola dagozu hemen? Excellent! Fantastic! Zer izan zen hori? Oh. Dasha, Aurkitu zaitu. Aurkitu nauzu. Aurkitu nauzu. Zaporetsua da. neskak, ikus dezagun zoriaren gurpilaren ondoan dauden kutsak. Inork eskutatuko ez du hain gertu etorri. Mesedez, begira dezagun. Oh, yes! Bi azken hauek geratzen dira. Isilik bilatu behar dut. Ez naute aurkituko. Irabazlea izango naiz. Orain jokalariek kutsa aldatu behar dute, baina kolore zuzenean eskutatzea ziurtatu. 30 segundo dituzu eskutatzeko. Itxi begiak, umeak. Jokoa serioagoa izateko garaia goazen. Excellent! Ei, Iban, ezin duzu engainatu. Hau ez da zure kolorea. Zure kolorea gorria da. Ongi arreba txantxa egiten nuen, ez azerretu nirekin. Zure gainean egongo naizari. Okay. Excuse me? Ez kezkatu, aizpa. Zuri begira nago. Azkenik. Ez zintzo jokatuko dut, engainatzea txarra da. Fantastic! Excellent! Bakarrik Maria eta Iban eskutatzen jarraitzen dute. Goazen. Prest zaudete lagunak. Noski ez digute esango. Iban hemen eskutatzen ari dela uste du. Easy, ha. Non bestela? Begira dezagun kutsa erraldoi hori. Kutsik, arma bat besterik ez. Txutzik. Hau kolore okerra da, gorria edo berdea esan nuen. Beste gela bat begiratu behar dugula sentitzen du. Baina kontuz, entzun soinu guztia. Tratu egin dugu. Bai, David. Begira ezazu hau, berdea dena. 1, 2, 3. Ez, Kutzik dago. ez dagoela uste dut. Begira ditzagun kutsa horiek. Goazen, Alex. Begira dezagun. Ez dakit hemen dauden, baina beste leku batera joan nahi dut. Oh no! Zaiatuko naiz. Excuse me? No way! Begira. Ireki dezagun. Aha, Iban, aurkitu zaitugu. Jai, aurkitu zaitugu. Aurkitu zaitugu. Ai ez, azkena aurkitzen nahi nuen. Ikusi alduzu non eskutatzen den Maria, esan. Inori ez diot esango. Inoiz ez, aurkitu zuzeuk.
Iban aurkitu zuten. Irabazi dut. Irabazi dut. Irabazi dut. Yay! Amaitu du. Eskerrik asko guztiei arauak jarraitzeagatik. Gaur zueken gandik atsegin asko espero dugu. Daukagun kutsa kopuru berbera. Gure bat, kolore erronka gustatzen zaizuela espero dugu.